Arduino 8. Arduino 8, hemen ikusten duzue. LED bat, argi gehiago edo gutxiago egiten duena. Lehen entzun baia zue, hemen gaizki dut. 8. ariketa. Lehen entzun baia zue eman duen azalpena, 7. bukaeran eman duen azalpena entzun baduzue, badakizue egiten ja. Osea, ez dago inongo problemarik. Daugan, zailtasun bakarra da jakitea analog write existitzen dela. Eta non jarri behar dituzuen gauzak. Orduan, egingo dugun izango da LED bat atera, beti azala, gure resistentzia. Batekoakin ere egiten du argia, baina niri gustatzen zait argi gehiago egiten duelako 0,2 mantentzea. Eta hemen horregatik ere jartzen dut beti kolore argiak dituen eta hor jarriko dugu. Gogoratu, orain kontan jarri behar duzue ikurtxo hau duen portu batean. Nik 11an jarri dut, baina 10ean, 9ean, 6ean, 5ean edo 3ean ere jarri dezakezu. Besteetan ez du egingo. Ez du egingo analog write-ik. Hor jartzen baduzu, bale? Orduan, kodia. Barkatu. Eskatzen digu potentziometro batekin. Potenziometro bat erabiliz bai. Orduan potentziometro bat dugu. Potenziometro gabe ezin dugu potentziometro erabili. Eta orain egingo duan izango da, hau pixka bat txikit. Holaxi. Orduan orain kable gorria positibora kable beltza negatibora gure potentziometroa jarri eta kable urdina adibidez irakurketara eta irakurtzeko badakizue analogikora joan badugula. Orduan, potentziometroek kontrolatu behar du argi honek egiten duena. Orduan, bakizue potentziometroa joango dela 0-tik 1023ra eta jo dela 0-tik 255ra. Nola kontrolatu dezakegu hori? Modu ezberdinak daude. Adibidez nik egin dezaket. Int pot berdin 0, int led berdin 0. Orduan hemen jarriko dut, outputa daukadala 11. Eta orduan egingo duena izango da, lehendabizi egingo dut. Irakurri zer daukadan analog read A0. Eta gero zer egingo dut. LED da, bata badoa 0-tik 1023ra eta bestea badoa 0-tik 255ra, orduan errazena izango litzateke egitea adibidez pot zati lau. Eta orduan nik egin nezake analog write LED analog write 11 eta zenbat egin behar du LED. Zergaitik hau 1023 denean topera joango da, eta hau 0 denean 0 izango da. Orduan nik ematen badiot simulazioa hastea, barkatu. Nik igotzen dudan denean, ikusten duzue, gero eta argi gehiago egiten duela. Eta jaisten dudan denean, gero eta argi gutxiago egiten du. Baina nik ez dakit zati lau egin behar dudan, zer egin behar dudan. Lasai, ez dago problemaik. Simulatzen dugu, eta horretarako daukagu beste komando bat oso erabilgarrienena, eta dana LED berdin map, eta map horrek zer egiten du? Egiten du mapeatu. Mapeatu deitzen zaio aldagai bat beste bat bihurtzeari. Orduan, mapen egitura nola da? Nik esaten dut, zein den jatorria, pot da jatorria, potek jartzen duena aldatu behar dut, eta orain jarri behar diot. Pot nondik nora dio? 0-tik 1023ra. LED nondik nora joan behar da? 0-tik 255ra. Eta honek automatikoki egingo dit. Eta ez dut pentsatu behar zati lau, bider 8, errokarratu biken ez dakiz zer.
berdin zait. Map jartzen dut, 0-tik 2023 doa, 0-tik 255. Ikusiko duzue, egiten duela, inongo arazorik gabe. Bai, eta guk pentsatu beharrik izan gabe. Bale, gehiago esango dizuet. Hau egin daiteke aldrebes funtzionatzeko. Honek egin dezake 255-tik 0-ra, eta aldrebes funtzionatuko du. Bale, nik itzalita daukadanean piztu ingo da, eta pizten duan enean, gero eta argi gutxiago egiten joango da, itzali arte. Bai, ulertzen da? Bale, aukendu ingo dut, utziko dut zegoen bezala. Zuek egin behar du, zuenak egin behar duena da, hau. Bale, zatilau jarri duzuela, ez da zer gertatzen. Baina hau ere erabiltzen jakitea ere interesgarria da, ze gero momenturen batian erabili beharko dugu. Bale, bai, hala, balizo, beste bat.